Kantxatik kantxara, Bilbotik Idiazabala, palatik eskura, ezker paretara gatoz, arratsalde hon dizuela pilota zaleok, Idiazabalgo igarondo pilotalekutik. San Blasetan dira hemen, egun handia gaurko hau, eta pilotalekuan armaiak erabat beteak. Txapelketako bi partida ikusi ahal izango dituzuen, lehendabizikoaren zatirik handiena, oraindik hasi berri da B mailakoa. Alde batetik Larrazabal eta Salaberri ari dira jokatzen. Salaberri ezkirotzen ordezko, ezkirotzek bihar Donostian maila nagusiko partidan jokatu behar du eta berriz. Eta aurkariak Esposito eta Gaskue dituzte. Eta ondoren, txapelketa nagusiari dagokion norgehiagokan, Elordi eta Rezusta arituko dira Artolaren eta Imatzen kontra. Mikel Idoate, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, xebet, arratsaldeon, bioto zaleok. Bueno, pilotaleku ederra da oso, eta giroa ere ahalakotxea, eta jaialdia oso ongi hasi da, promozioko hau, eta dezente espero dugu. Bai, pilotalekua oso pilotaleku polita da, ez? Giroa normalean nahiko beroa izaten da, baina gero jokatzeko ere, egia da pilotaleku exigentea dela. Pilota desente ibiltzen da lurrean, atzealariek normalean arazoak dituzte pilota kentzeko garaian, eta rematerako aproposa da. Hau da, pilotazalearentzako pilotaleku zoragarria, eta deseri mailako partida honetan ikusten ari gara, ez? Nola aurrelariak desente asmatzen ediren, aukerak dituzten, eta espero dugu, ba, bueno, jaialdi osoan zehar horrelako asko ikustea. Ondoren, favorito Artola eta Imaz zuretzat? Bai, noski. Txapelketa osoan kontuan hartuta bat ezer Artola eta Imazek duten sendotasuna kontuan hartuta gehiago dira, baina egia da Elordi eta Rezusta bikotea, ustu bikote potente izan daiteka. Egia da bai, ba bueno, Hendaian, Getarian jokatu dute Elordi eta Rezustak, emaitza txarrak izanez, hau da, pilota leku azkarretan, ustu bat ezer Rezusta esurritzen duela, eta Elordi gaukerarik ez badu errematerako, ba bueno, normalean bere joko honetik kanpo egoten da. Eta Artola eta Imaz gainera ustut goraka doa zela. Ja sinetsi dute lehenengo bi postu horretako lehian daudela, eta bikote bezala bai, oso bikote serioa eta gaur favoritu dira. Lehendabiziko jardunaldietan puntuak biltzen hastea kosta zitzaien, baina orain emaitza oso oso onak lortzen ari dira, eta bikote gisa ederki funtzionatzen. Hauxe beraz gure gaurko eskaintza, lehendabiziko partida honen zatirik handiena ikusteko moduan izango gara, etenaldi honen ondoren abiatu. Lehendabiziko partidan 8 tanto jokatuak dituzte jada. Idiazabalgo igarondo pilotalekuan gehitu zue. Besiriko txapelketako partidan 5 eta 3 Esposito eta Gaskue aurretik. Azpitik eutsi Herriosarrak. Ongi Gaskue. Jaso Ruene. Bizi-bizi atzeratu. Andoni. Eraman hori ere. Salaberri. Olea bizia. Ezker zeharra. Bikain Andoni. Horbila joateko bazuen Esposito. Bi boleista. Hada hor indarra eta sasoia. Osta baina barruan. Ezen galtzekoa. Salaberri normalean horrelako eta nahiko ongi moldatzen da. Oda oso pilotaria da, ongi irakurtzen du jokaldia, tantoaren egoera.
baina beste batzutan baino sendotasunean bintzat pixkat akurrago dabil. Hor Esposito ikusten dugu, eskuin bizia du, botera jokatzen du. Ba bueno, momentu askotan horrekin ikusten dugu, ba bueno, mina egiten duela, eroso sentitzen dela, baina atzeraka irteten da momentu askotan. Eta gaur egungo jokatzeko moduan, ba ikusi gora aukera batzuela aurrera egiteko, pentsatzen du pixkanaka hori hobetzen joango dela. Ze hori erasten badio bere jokoari, ba, unikaragarria bendazak hau da, tantoak eta aukerak normalean bere buruari ongi sortzen dizkio. Eskuinarekin, eskuin bizia duelako, baina gero bigarren aukera horietan errematearen bila joatea komeni, Ezker Gantxoz. Espositoren sakea. Aukera Gaskuerentzat, ez du askori gozatu, baina gaizto alere. Gora. Arrazabalek gora, zazpi eta iru. Gasku oso irutzen daitere oso ongi jokatzen nahi dela, eh? Pilota asko gozatzen, lautik eta bostetik pilota oso ongi atzeratzen. Frontis erdian joa izan da, bat gozatu gabean nahi bauzue, baina Lorentza oso egokia eman dio. Esposito. Sakia ona, oso oso luzea. Ezinean Salaberri. Bai. Hauetzen galtzekoa. Zabil ongi. Zabil bat ere ongi. Joanden astean berdin gertatu zitzaion. Eta gaur ere hola alaxe dabil. Normalean Salaberriren jokoa dakigu zein den. Eta sendotasunean oinarritzen da. Baina hori galtzen duenean ba dena aldatzen da. Gainera Larrazabalek normalean atzean norbait sendo behar du. Gero bera aurrean sartzen denean ba bueno, lasai egon da arriskatzeko. Ez da berdin arriskatzen duzunean, arriskatuta badakizunean, ba bueno, naiz eta hutxe bat egin edo beste, azken atzelariak gutxiko dizula partida, edo atzelariak lau galduta baditu, ba bueno, hakizu saiatzen zaren bakoitzean, zuk ezin duzula hutxe egin beste gaukariak gango direlako. Aldea handia da, bostantoko errenta binakako partida batean oso aldea handia da, eta reakzio natu beharra daukate batez ere Salaberrik. Altuen moduan eta ahal izan duen lekutik sartu da. Eraman Rubene. Nola gainera. Eutsi gazte. Zera eutsi boleaz Salaberrik. Ongi moztua. Ida bat egin zen erdi. Jaso hori ere. Moztu Esposito. Oso bizi. Nagusitasun edapatekoa eragusten ari dira. Bederatzi eta iru. Atxeden setera ator Fuen Maiorko atzelaria eta partida etetea erabaki du iragarkietarakoaz.
bederatzi eta iru. Esposito eta Gaskue aurretik. Hirugarren eta laugarren postuetara hurbiltzeko asko balio dezakeen puntua jokoan. Eta armailak mukuru beteak. Giro ederra daukagu. Bai. Igarondo pilotalekua. Iaia beteko da pilotalekua eta giro zoragarria daukagu, bai. Normalean ez etasunarekin izaten dira, egoten dira arazoak, baina neurriak hartu dituzte. Bai, kontrolatu da dute. Gaia. Kainoiak. Manian izan dira. Jaialdi hasieran arte ia. Estudi arazorik izan da. Bederatzitik jaso Salaberri. Hala, zutxain duen. Aukera garria zuen. Arrun gaizki jo du. Lau eta bederatzi. Sakea Larrazabalentzat. Bado Arabarra. Amurriorra. Matxen aldia eta gero erreakzionatzeko aukera. Piota aldatu dute. Piota hau mugitzea gehiago kostatzen da. Frontixean askoz gutxiago irteten da. Eta Larrazabal gehiago jokoan sartzeko ustut atera dutela pilota hau. Gehia da pilota klase honekin normalean Salaberrik ere gehiago sufritzen duela. Piota gehiago kostatzen zaiolako mugitzea. Baina egia da urdien pilotarekin esente sufritzen ari ziela eta Larrazabalek jokoan sartzea behar dute. Hien hau txen. Larrazabal gaur egungo aurrelari txapelduna da. Bigarren mailan eta Salaberri berriz orain urtetxo batzuk txapeldun izana Jon Alberdirekin. Jaso Gaskue. Normalitua dotonea. Zoragarri jatanko. Aparta. Ba. Pilota azpitik zikoan. Zin hobet otorri zai hori egiteko, baina uf, kusgarria izan da. Abiadura bizian oso oso natural jo du. Oso ongi etorri zai hori da, jokaldia egiteko, baina gero horrela gila. Eskutik irten zaion bai. Momentuan ikusi dugu tanto da. Sekusako amilatu hartu duelako. Ba, ikaina. Zoragarria. Azte gurpila eman dion. Eta abiadura. Amarreta bost. Sei egindako ditu Esposito. Galdutako bakarrarekin. Airez oso ongi mondatzen ari da, baina gero botez ezin du pilotari mugitu. Ezin du pilotak endu. Eta menazte gutxe egin duen Esposito. Haundia. Egin dituen biak gutxe ondiak izan dira. Dejada egiteko egia aukera hona zela, berriz ere pilota oso azkan etorri zaiolako eta horrelako eta pixkat. Eta bueno, eskua ongi sartzearekin bakarri pilotak efektoa hartzen du. Ez da asko behartu behar dejada ongi egiteko, baina
arrisko hondiko jokaldia zen batez ere Zabalera nahi zuelako, eh? Egia da erabat engainatua zuela Larra Zabal, eh? Txokorako bidera bidean jarria zuen, baina bera, onzaio. Eta lautan tora daude bakarri gorria, gau da, partia nola doan ikusita oso alde txikia daukate. Bai, bai. Horrelakoetan ere bai, bueno, txapelketetan ere ipatzen dugu, eh? Zukatzen dira jakin behar dela momentu bakoitzean, eta ikusita zein garrantzitsua den garaipena urdinetzat ere, partida ez dait, jokoan behintzat horren nagusi izan eta gero, eta horren ongi bideratu izan eta gero, komen zaie praktiko jokatzea da. Erki noztutakoa izan da eta tanto. Azpi eta amar. Bai, emisote, non azkenan urdinak, bikote oso oso potentea osatzen dute. Oso bipilotari esplosibo dira, eskuin bizia dutenak, eta maila honetan abiaduraz bakarrik, ba bueno, ustut partida asko hautsi dezakeen bikotea dela. Zergatik ezin duzte, ba bueno, puntu gehiago? Zen, eta momentu askotan uste dut, ba bueno, bikote bezala funtzionatu, baina uste dut partien irakurketan ere batzutan utxe egin dutela. Eta gaur izan daiteke kasu bat, ez? Hau da, hauzak oso ongi egin eta gero, partidan nagusi izan eta gero jokoan ere bai, bapatean hiru tantora besterik ez dituzte aurkariak. Eta aurkariak gaizki jokatuta, hau da, Salaberrik lau galdutako ditu. Orduan, horrelako eta badiru momentu behira. Momentu batzuk, momentu batean, bost minutuan, edo hiru minutuan, bitantora jarri zaizkie, partida kontrolpean izan eta gero. Bai, partida erabakitzeko aukera izan dute. Bai. Eta beraiek eman diete arnasa eta bizia, eta orain, auskalo. Txalaberken pilotaka da ona. Eskuinez jarri da gaskue, agiu eskuinarekin ere da ono. Imaze, martijak, maizkurnak berak egiten duten bezala. Ezkerra ez diotzeko askotan eskuinarekin, ba bueno, postura bortxatuetan jo behar izaten dute hauek. Luze. Bildu. Golean zeutsi gaskuek. Salaberri. Zaio pilotari irtetzen eskutik. Arro balekoa. Erki. Kaso, nahiko egin du. Ahi, oso zaila den. Erkaino. Arrasa den bolea indartsua. Ez direki, esposito gederki. Horren gaiztoa, eraman. Gantxoa! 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 Ongi landu, eta hobeko dukatu. Bederatzi eta ama. Horren atxeren aldi, eskatuko aldute urdinek. Baietz. Eskatu behar lukete. Baina gero gorrien pilota ere askoz gehiago kostatzen da mugitzea, frontisen askoz gehiago gelditzen da, eta orduan Larraza bat jokoan gehiago sartzen bada, ba, partida ere aldatzen da. Partida etete erabaki dute, bai. Lau tanto segidan egin dituzte orain. Larraza balek eta Salaberrik, eta erraztasunak ematen ari dira orain. Ateratzen den gero bi pausotxo aurrera eginez, gantxoa jotzeko, eh? Oso gira Larrazabal. Lehen biziko etenaldia. Gorriek eskatu dute, bederatzi eta iruan. Pentsatzen bat aldatu egiren gauzak eroztik. Ordutik, sei eta bateko partziala lortu dute. Pilotaka gehien, Salaberrik eta ez, Salaberrik, iruro gehi gaskuek. Salaberrik iruro gehi, berrogei eta ama bilarra zabalek, berrogei eta ama resposito.
gogoratu. Aldo batetik Artola eta Imaz izango ditugula. Joko eta emaitza bola da aitzonean den bikotea. Bestetik Elordi eta Arrezusta hauek hasi bikain hasi ziren aspaldiko jardunaldietan Kilikolo dabiltza. Larrazabalen sakea. Eta hori ere ezin izan du jaso eta harrapatu dituzte. Amarna. Harrigarria, nola aldatu den partida oso denbora gutxian eta nola joan diren partidatik bapatean urdina. Gauzak oso oso ongi egiten ari ziren, ezin hobeto. Batez ere Salaberri asko sufritzen, urdinak ordenatuta jokatzen, bere doaiak baliatzen, abiadura emanez, eta bapatean partidatik irten dira, eta orain partida berri baten aurrean gaude, zen sentsazioak erabat bestelakoak dira. Eta txapelketa honetan ikusi dugu, orain ikusten ari garena momentu askotan urdinetan. Hau da, ongi jokatze dutenean, eta hau zakalde dituztenean, bere honen emateko gai direla, baina asko kostatzen ari zaie egonkorrak izatea. Eta praktiko izateak partia osoan zehar, eta bapatean partidatik alde egiten dute. Bederatzi eta iruan esan dugu, eta bateko nagusitasuna erakusten ari dira, ala xeari ziren, eta ara. Eta gehiago zarenean, askoz gehiago zarenean, ja partida erabakita uzten ezpaldi baduzu, gero batzu ezakaruzak zeharo aldatzen dira. Norberak konfiantza galdu, aurkariei arnasa eman, eta baina Salaberri bera ere erraztasun handiak ematen hasiera oso oso kaskarra izan du. Orain beste bat galdu du. 11 eta 10 lanerdietan 240 pilotaka da. 30 minutu terdian. Askoren pilotaka da ona izan da, zierpaetan sartu nahi izan du, eskuinez jokatzeko aukera izan du Salaberrik, eta Salaberriren bai, huts, nahiko grabea, bost ditu galdutako, eta goera ez, behartuetan gira. Bila gantxoa eraman Larrazabalek ireki berriz ere oso oso polita gantxoarekin asko behartu du eta gero bertan harrapatu du berriz ere zepoan Zabalean. Errepika ikusiko dugu iragarkietara joa itzin merezi du eta hemen gantxoa oso ongi bihurritua eta gero begira. Besoa kakotu eta abiadura eman dio. 12 eta 10 berehala gaituzue partida honen bigarren erdiarekin Idia Zabaldik. Ikus dezagun berriz ere Espositoren azken tanto dotorearen bukaera. Oso oso polita. Amabi eta amar. Txapelketa nagusiko pilotariri koberena hautatzen lagundu nahi izatera, eitb.eus zeharmarra pilota helbidean duzu horretarako aukera. Eta komisetan zozketan sartzekoa. Esposito. Azpiko arrastuaren gainean geldialditxoa.
hiru kunpa eta badoa. Eta atzeratu. Era bat gozatu gabea, hori ere bai. Askoek eskatu. Eta jaso. Eta zero gaiztu guzai. Eta buska bat izan du. Larrain zartarrak. Suerte txar pixka bat, nahi bau zuen. Arrazabalak. Amurri bat. Eso tamano zongi aldatu du erritmoa Arrazabalek. Gero, nik usiko nola, etzeko garaian pixkat gaiztotu zaion. Hor putzarekin ez dio lagundu, baizik eta hor akarrik besoarekin seiatu da eramaten eta horregatik ezin izan du eraman. Eta hemen Lizeaga atzo debutatu zuena batetik. Ekain Lizeaga eta Amaia Inaut ondoan. Eta atzo astigartar bat eta gaur bestea. Bai, bai. Bata gira bat zituen, bestea oraingo zaurretik doa. Jaso Larrazabalek. Oso ongi jokatzen nahi da, oso oso serio. Piota ongi atzeratzen. Txarra doa. Lekurik izango aldu, bai. Hala, gainera etorri zaio. Atzera. Zeraka etorri eta ez du eskuan behar bezala sartu bai, pixka bat jan egin du pilota horren boteak. Bai, hemen lurrean ibiltzen da, eta hemen indarrean jota mina handia egiten da bai. Lautantoren aldea. Bueno, ederatzi eta hiru aurretik joan dira urdinak, amarna berdintzea lortu dute gorriek. Orain berriz ere lautanto zaurretik Esposito eta Gaskue. Bai, nik uste dute 12garreneko atxen aldia ongi torri zaliela urdinei, ez batez ere seguru ez ikusi dugu nola jokin etxan izegon den beraiekin aldagelan. Eta pixat ideiak asentatzeko. Eta berriz ere, hasierako plan horretara itzutzeko ongi torri zaie. Ikotea osatu burua ez erotu, tantoa landu, aurrean Esposito kabia dure manbar dio pilotari, eta jokaldi arraroak beste baterako utzi, eta praktiko tasunera itzutzen badira, partida zeko gai izango dira, zen eta Salaberriri kostatzen ari zaio, atzetik pilota kentzea, desente erasora pasatzea, eta Larrazabal saiatzen ari da, orain bezala, botera, aire, zerritmo aldatzea, baina gakigu, partidak normalean atzean irabazten dira. Atzera Gaskue. Aire sartu da Larrazabal. Oztu Esposito ikain. Jaso. Beste aukera bat. Berriz ere ongi moztua. Eutsi. Ikerrek. Mandio. Atzeratzen. Gaskue, pilota garbia du. Batere gozatu. Bikaina gantxoa! Zora garria benetan.
Bikaina, zeinen ongi. Urruti semarreti, baina goitik berako gantxoa aparta izan da. Diestira, haundikoa. Ama bosteta amar, eta berriz ere badoaz. Eta etenaldia, Salaberrik eskatutakoa berriz ere, bigarrena. Goigoitik hartu du, erabat hankagaldian, goigoitik behira. Oh, nola jaitsi du. Oinak airean zituela. Ikusteko izan da. Salaberri Paco Geixea horrekin ere ibiliko da. Seguru asko irudipen hori ematen dit. Bai. Eskutik etzai oso garbi irteten pilota. Eta kerez dio garbi sartzen. Bai, normalen horrela izaten da. Pilotariak askotan, ba, bueno, eskuko minez eta jokatu behar izaten du. Eguneko unean ez zaudenean, ba, pixkat, bai, pixkat bakarrik eskua nola saltzen diozun, postura pixkat aldatuta kostatzen da, maila honena ematea. Eta gero pilota leku hau exigentea da, ben, atzetik da bilanean ez zaude. Zortzian eta bederatzian pilotak pixu desente hartzen du, pilota ibili egiten da eta horrela, bueno, kolpeko atzelariak ez diren entzat, zai izaten da horrelakoetan jokatzea. Ze batzutan ere gertatzen da atzelaria hor da bilenean, zortzian, bederatzian, askotan nahi izaten du pilotak endu, eta bere aurrelariari aukerak sortu horretarako arriskoak hartzen dira, eta aldutakoetan igo. Baina Salaberrirena gehia da horreko larun batean ez zuen partia ona jokatu gaur ere ez. Ez dakit eskuetako eskuetako arazoren bat baduen, baina gehia da bere maiatik pixkat bera. Da bilela, ze normalean oso pilotari sendoa da Salaberri, bat ez ere hori. Oso sendoa, oso pilotaria, eta lehiakorra eta jokoa ongi irakurtzen duena. Eta urtengo B-mailako txapelketa honetan, ordezko lanetan partida pikainen bai. Bat ere jokatu du. Bai, bai, Agirrerekin, esate baterako, eta ongi jokatu du bai. Zuen aukera txarra, Esposito, pasatzen utzi dio. Gainean da. Zubear beste baliatu. Zabal, zabaletik, Andoni. Apola, oso zaila zen hori. Ikaragarri zaila. Zeno, berriz ere alderik gaundienera etorri dira. Bederatzi eta iru. Seitanto zaurretik lehen ere ibili dira urdinak. Amarna berdintzea lortu begorriek. Aurkarien errestasun handiekin. Eta orain beraiek ari dira errestasun handiekin. Esposito. Altuna zaleak, Elordi zaleak. Gaur Elordi hemen izango da. Bihar Atano irugarreneko kantxan mintzat ez da izango Altuna. Ezker eskua ez du behar bezala errekuperatzerik izan. Iragan asteburuan Bilbon jokatzen ari zirela 11. tantoan edo ezkerreskuko zainen bat lehertu eta ez du eskua osatzeko denborari izan. Haren lekuan Zabalak jokatuko du Martijarekin eta aurkariak jaka eta ez kiroz izango dira Mari Ezkurrenak ere arazoa ditu eta osatzen ari da, baina ez daukate presarik, ez daukate arriskatu beharrik, elukez yes. Entzurik izango yes. Sailkatuta egonda. Eta gutxiago azken urteetan
hori da. Zantikoan arazoekin. Ama zazpi eta amar, lehen biziko aldiz, zazpi tantoren aldea. Zein ongi etorri zaien, no? Amigarreneko atxeren aldia urdinei. Berriz ere nagusitasuna lortu dute, bere ganatzea lortu dute kantxan, eta markagailuan ere bai. Horein bai, praktiko jokatzen ari dira berriz, ez? Inolako arrisku gola erorik hartu gabe, baizik eta abiadura handia emanez. Eta piskat Salaberriren egoera ere probestuz. Atzea jo, kargatze dute jokoa, eta gero aurrean Esposito sartzen denean, abibeti abiaduren maten dio. Horrela egite dute min. Aze zartada. Iker Larrazabale, gerreoteko zuloraino etorri behar izan du. Larrentzarko atzelariak ez du jasotzerik izan. Zalako txampa bat arrapazen bat ima dute. Ikerren sake, aspalditxoko partez. Bai. Eta hemen zerbait gertatu da, bai, armaietan. Zerbait armaietan, jendea zutitu eginda, eta bere ala gurutze gorriko ideika hasi dira. Inigo Simon medikua ere ez da urrun izanen. Eta momentuz partida etenik da. Ez dakigu bat ere zer dago nobedade izan den, edo erorikoren bat, edo bestenako konturen bat. Zer ez izatea. Madri. Eta begira. Eta dugu bai. Bien bitartean errepika ikusiko dugu hemen duzue. Salaberrik azpiazpiten zikoan pilota horri nola sartu dion gerria. Bizitasunekin irten zaion eskutik. Eta nola sartu duen errebote berean pilota hori. Amaika eta amazazpi. Zain gaude. Kudularik. Irudu zeite makumen ledu bat dela adinekoa eta horretzana zegoen. Diren herritarra. Ba, epaileek pilotak partidan garantzaten ez bestelakoak eman dizkiete partetxo honetarako noski, haiek bildu dituzte. Eta etenaldi luze xamarronen ondoren berriz ere Espositoren esku izango da. Pilota. Espositoren ez Larrazabalen esku. Errebotean sartu dago pilotaren ondoren. 11 eta 17.
lortzen dugun berriz ere jokoan zentratzea. Prest, pilotariak ere bai. Partidako 29. tantoa jada jokoan. Larrazabal. Atzera erra. Eskuinez. Oso bizia. Bai. Eta hemen azpaitu denborarik ematen. Zabalan zeu benia iasperoan esposito iltzatara zijoan abiatura bizian, pixka kontrapauson arrapatu du gantxorrek, eta ezin izan du itzuli. Horrako eten aldiak eta gero beti erno, gomar dute pilotari, eh? Bola, esente geldirik. Eta pixka totz geratzen zara nahi gabe. Pixka despisteatzeko ere arriskua badago itzuleran eta aldea handia daukate, baina ikusi dugu lehen ere batzutela eta batean sartu dira gorriak partiduan. Larrazabal. Espositoren bolea. Atzera. Ongi. Irekitakoa. Maskoiota atzeratu du. Kantxoa kanpora orain. Amairu eta mazazpi eta partida honi ikusten diot berriz lehen gertatu dena gertatzeko arriskua. Bai, Espositok aurrean sartu behar du eta ezkerrez tantoak bukatzen saiatu behar da. Baina emakumea ongi dago, eh? Orruinezi joan bai, da. Bere kabuz, bere kabuz igo ditu eskailerak eta tira hori da. Berririk onena. Justoa bestetik ez da izan. Eta bai, esaten hori, jo, Espositok uste dut sartu behar duela, errematean saiatu behar duela, aukerak etorriko zaizkiolako, baina dies, tanto honetan bi jokaldi egin dutu ezkerrarekin, ez? Ezkenean kanpora joan zaio, uste dut dut nahi pixkat patxada konbeni zaiela, gainera partida horrela egon da. Eta ikusita, ba, bueno, patena, eten aldia eta gero, ba, bueno, horriak egin dituzela hortatu batzuk, ez? Orduan, berriz ere praktikatasunera itzuli behar dira. Eskuinez abiadura eman, tanto alandu, atzean Salaberri bilatu, eta lehen bailen emezortzi garrinekoa lortu, eta gitxo, ez? Partida ongi bideratu, eta asko arriskatu gabe, ba, garaipena lortu. Txapelketan beti ez da jokatzen gustora, eta udan bezala, bizik eta askotan, bueno, tentazio hori eutxi behar dio pilotariak, eta egin behar dena, egin behar da. Amarau eta mazazpi. Eta da, imasuren utxe barria, kontakiatzen dira. Bai, bai, bai. Erraz gainera. Elkar kutsatzen dute. Jaso gaskue. Bila doa Larrazabal. Dokore. Ongi utxi dio posturari. Izkeneko unera arte. Zabalera bidean jarri du Esposito. Eta gaskueri ez dio heltzeko denborarik eman. Erremate oso oso ona. Kantua gikain landu eta gero. Ama bosteta mazazpi. Partida gora beratsua, eroa kontrolik gabea ikusten ari gara. Eta auskalo zer gertatu behar duen. Menoski amarretik ezin izan du gasuek kendu. Ezin ezkoa delako. Eta edo zeinen ongi utxirion posturari Larrazabalek azkeneko unera arte.
azpi-azpitik. Sake gurutzatua, eutxi Gaskuek. Arrazabalen bolea gaiztoa, Jaso Espositok. Eutxi. Osokoa, erroki utzia. Amasei eta amazazki. Klase handiko tantua egin du. Arabarrak beste behin. Ba, aurrelaria... Tanto batera jarri dira. Pare-pare handira datutan, bederatzina dituzte eginak. Iruna galduak, Salaberrik, bost galdutako, Gaskuek bat gutxiago. Baina hemen txedira, eta bi aldietan ere, bederatzi eta irukoaren ondoren. Eta orain bigarren ez, amazazpi eta amarrekoaren ondoren, oso denbora gutxian gertatzen ari. Ala, seda bai, Xavier. Oso denbora gutxian, urdinak erraztasun handiak ematen dira momentu horietan. Eta gainera, ba bueno, ongi bideratua dutenean partida, hori da harrigarriena. Oso azkar sartu dira partidan gorriak eta urdinak ere zuta txinaldirik eskatu. Egia da, esango nuke gaizki kudeatzen nahi direla egoera hauek. Gantxoa Larrazabalek. Eraman eta ongi bildu. Zaindua. Gaskue. Garra. Lekua badu eta Jaso. Este pilotak da erba. Ona. Hori ere gainean da. Andoni. Hiru pilotak da on segidan. Hirugarrena ere erantzuna ederra izan du. Laugarrena. Hauer diardian. Erki erroan. Maztertu intzeio, eraman egindu baina kanpora. Bueno. Piska bat. Bede buruari eusteko areginetan sumatu dutenen Esposito. Jokazakeuk. Bai, baina hori da pixkat partidak behar duena, eta... Eta berak ere, atzera jotzeko ala badu, eta ez edozein egoeratan, edozein lekutatik sartzen hasi behintzat. Emezortzi eta masei, aurretik dira urdinak, baina dena airean da oraindik. Emezortzi eta amasei aurretik dira. Aspeko pilotariak Esposito eta Gaskue. Iria Zabalgo Igarondo pilotarekuko lehenbiziko partidan. Sakea. Espositoren esku. Orain atxenaldiak eta gero 12. Atxenaldia eta gero un gitzuri dira urdinak eta berriz ere partida aurrera pixka eta ongi abantaia hartzea lortu dute. Eta 18. Atxenaldia eta gero zara kontatzen den Jaso irekia dagoena. Jaso Errabe. Ongi bila. Antxoa. Esposito. Oso, ongi. Esposito. Zutik aurrera egin ez, baina bere momentuan. Aukera oso nazuen, bigarren kuadroan. Baina lehendik tanto ongi prestatu du. Abia dure emanez. Hiru tantoren aldea. Baina partida nola doan eta birritan zer gertatu den kontuan izanik. Euskalo. Indarrean earki eutxia. Luze, luze, unpairez Larrazabal. Atzera Esposito. Ale.
jokoan marro. Golea ireki. Astigartarrak. Golea luzea ezkerro maiota. Bizi-bizi moztua. Eta hor aparteko abiadura ematen dira. Hogei eta masei. Beno bitantola garaipena. Eta sei garren puntua litzatekena. Bai. Dusei, maian ere, nahiko irekia, eh? Aur Larrazabalek eta Salaberrik hartzen badute lehenengo bi postuetan, ba ez dakit mugimendu handirik egongo den. Ez ere Agirre eta Iztuetak eta irabazten badute zaila izango da. Baina beste da, beste postu guzietan, azkeneko bietan ez, baina hiru lau, bost eta seigarren postuko lehia horretan, bai. Iepa, Salaberri, bai. Ez inruenek, hogeita bat garrena. Hogeita bat eta amasei. Hirugarren sustori gabe irabaztea lortuko ote dute. Hemen azkeneko tantora arte ezin dugu jakin. Zondio Larrazabalek eta indarrean. Bueno, agian susto egongo da, Xavier. Ba, ez asko fida. Amazazpi eta hogeita bat. Lau pilota saskian. Garikoitz Agirrezabal. Epaileak eskuetan duen saskian. Boskarrena Gaskuek darabil. Eman dio Larrazabali. Eutsi Andonik. Arri baina gainean. Ederki atzeratu du. Ikain arren zartara. Eta Larrazabalek txokoan egina izan du. Jokaldia txapapera joan zaio. Hogeita bi eta amazazpi. Bero ba, zazpi punturekin. Jarraituko dute honen bestez. Gorriek eta seigarrena bildu dute. Espositok eta Gaskuek eta lehen bi postuetako borroka hori zailtzen ari zaie, Mikel. Bai, bai, asko zailtzen ari zaie. Uste du Salaberrik batez ere sendotasuna galdu duela azkeneko bi jardunaldietan, bikotea osatuta dago horretarako, atzean Larrazabalek norbait sendu izateko eta gero berak aldatzeko bisa erritmoa eta partiak irabazteko. Eta urdinentzat, ba, garaipen uste dut garrantzitsua dela, ez? Gora bera hundiko partia izan da, uste dut bi aldi izan dutelako partia oso ongi bideratua, baina kantxan zuten abantaia, ezin izan dute azkeneko unera arte, gero markagailura eraman. Ez da ira eroso uste dut eta momentu askotan egon, baina azkenean garaipena hartu dute eta hori da balio duena. Eta hemen txedaukagu irabazleetako bat, Odei Esposito, Odei, zorionak. Ere asko. Bueno, puntua lortu duzue, garrantzitsuena hori izaten da, baina niri Esposito Gasku ebikotea ez zait gustatu. Ez zait gustako? Ez zait gustatu gaur. Ez, ba, nik uste gaur partio ona indeula, ez? Egia esatian eba zure amazazpia marjungea, gertatuena gertatu are bai, goztu ingea, eta behar ere ondo etorri zaie, baina nik uste azkeneko partiotan da pareja bezala asko sumatzen egiala, dena ikusi berda ez, ni lesio batetik atorrela are bai, eta ritmoa hartzea kosta itxeula, eta ando nintza gore txapelketa gor bat izaten nahi da, baina, bueno, gutxinaka aurreagoaz jokun, da ondo gaude. Ba,
bueno, azalduko dizu zergaitik esan dizudan, esan dizudana. 9 eta 3 aurreratu zarete, nagusi zineten erabat jokoan, 3 minutuan harrapatu egin zaituztete. Gero 17 eta 10, bueno, han gertatu dena gertatu da, behar badan pixka bat oztu zarete, horrek azalpen bat izan dezake behar bada, baina askoz gehiago izan, eta ohartzerako berriz ere, bigarren aldiz, gauzak korapilatu egin zaizkizue. Bueno, gu ez gara horrekin gehatzen, eh? Gu gehatzen gara puntua teula, jokuz asko zoetua gaudela, pareja bezalare asko sumatze eula, eta horrekin goaz. Seigarren puntua, noraino begiratu daiteke, zailkapenean? Bueno, nik uste txapelketa horreiken dijoala gu hobeto aurkituko gala, klasifikatzea lortzea deu nik uste pareja fuertea gala, orduan, asten zehar entrenatu ondo, eta aste burutan difrutan saiatu. Eta ia bi asti gartar, profesionaletan enpresa hondietan. Ba, egia esan, atzokoa pozgarria hondia izan zen, herriantzako, berritze, ba, denboa gutxin beste asti gartar batek debutatzea gauza garra da, eta bueno, haber, unen baten, batea jokatzea duken herrin, da, haber, denak disfrutatzea duken. Alde edo, kontra edo? Alde, bilok alde. Eskerrik asko dei. Jo. Beno, ba, Andoni Gasko ere hemen txedaukagu zain eta dida batean harrapatuko dugu, gero emango diegu errepaso bat estatistikei. Beno, hemen txedaukagu Andoni. Beno, Andoni, lortu duzu garaipena. Bai, lortu dugu. Partia, ba, pixka takadaka joan da, ez da? Bakoitza, ba, bere pilotekin mine egiten zuen, eta, bueno, azkenean, ba, partida eraman da, ba, puntu oso garrantzitsua guretza eta pozik. Odeiri esan dio dana, esango dizut, bi aldiz erabat nagusi zinetela alde handia lortu duzu, 9 eta 3, 17 eta 10, bietan 3 minutuan gainera etorri zaizkizue. Bai, alde izan da, ez da, bakoitza hori bere pilotekin mire egiten zuen, berai, ba, pixkat betik etortzen ziren pilota ateratzen zuen, eta gu, ba, desero sogo egun den, erreztasunak ere eman ditugu, eta bueno, etortzen ziren, suertez da, bueno, bentaja hartzen genuen, eta gero, ba, pixkat bentaja hori hartuta, ba, pixkat kontrolatzen genuen, eta, bueno, kontrolatu pixkat partidua, eta azkenean hori irabazi dugu, eta oso, oso pozik. Bueno, bikote honek daukan ahal guztia erakusteko, txapelerako borrokan sartzeko, deskonexio horiek pixka bat aztertu beharra ez aldauka? Bai, asko gainera, ez da. Orain arte, ba, asko barkatu izan ditugu aurkariak partidetan zehar, barrutik pixkat hori zen ere sentsazio, ezta? Hori, azten ginen partidoak eta igual aurkariak larri zebilen, odolo esan zen genuen, baino ez genuen aprobetsatzen, ezta? Eta gero, ba, guk ere erreztasunak emanda eta opari asko eginda, ba, azkenean momentu batean deskonexio horietan, ba, partidua egiten alde egiten zitzaigun, eta bueno, asko barkatu izan dugu olako txapelketan ezin da inbeste barkatu, eta bueno, oraindik zorionez, pizkanaka 6 puntu atera ditugu, borrokan gaude, behintzat playoffean egoteko, ba, gaurko puntuarekin urratxa handi eman dugu, eta bueno, oraindik asko hobetu behar dugu, batez ere hori, deskonexio puntu horiek, momentu horiek, ba, ezin ditugu izan, ze bestela aurkariak aprobetsatuko dute, eta ezin da barkatu. Eskerrik asko, Andoni. Eskerrik asko, Xabier. Bueno, ni lasaia gutzi nau, Andoniren azken gogoeta honek, bestela. Pentsatzen hasita nengoen. Neunabilela erabat oker edo deskonexioekin. Larrazabalek 9 egin eta 4 galdu, Espositok 11 egin eta 4 galdu. Sakez egindako bat, Espositorena. Airez 7, Ikerrek 3, Odeik. Larrazabalek moztutako bat, 5. Espositok iparetaz egindako bat ere izan du astigartarrak oso otorea. Atzean egindako tanto bana aurrelariek. Salaberrik eginik ez du izan, galduak 6 izan ditu, Gaskoek egindako bat, galdutakoak 4, eta gehienean nagusitu eginda, Andoni. 448 pilotaka da, gehien Gaskoek, 126. Gutxien, Espositok, 100. Ordu bete eta 5 minutura gabe amaitu dituzte lanak. Eta Mikel, labur, bueno, sailkapena ere bai, ea. Oraindik bi partidaren faltan, sailkapena nola geratu den esango dizuegu. Egigurenek eta Eskutzak eta Agirrek eta Iztuetak puntu bakarraen aldea dute, bihar elkarren kontra ari izango dira Donostian.
Larrazabalek eta Ezkirotzek 12. Jardunaldia 7 punturekin amaituko dute, De La Fuentek eta Bikuñak eta Espositok eta Gaskuek 6arekin. Gero 5ekin daude Zubizarreta eta Ugartemendia 6. Lortzeko aukerekin eta Salaberriak eta Arbizu berriz 4. Elburu eta Mikel, orain bai, labur, distira hundiko partida izan daiteke, orain guau, eta elor direntzat eta arrezustarentzat, sensazioak berreskuratzeko partida. Bai, partida gogorra eta piloteatua, eta hona izateko hori da zalantza, ez? Elordi eta Arrezustak nora erantzungo duten, badakigu Artola eta Imazek duten maia, eta badakigu nola jokatuko duten. Eta ikusi behar zeratzeko kuadroetan Arrezusta eroso dagoen. Arrezusta erasora pasatzen bada, Elordik izango ditu aurrean, ba bueno, remateak egiteko aukera, eta uste dut hori dela garrantzitsuena. Normalean pilotaleku azkarretan Arrezustak sufritzen du, pilota atorkiolako nahiago izaten du atzetik aurrera egin ahal izatea, eta ikusi beharko atzean nola moldatzen den, baina nik uste partida ona izan daitekela eta gogorrare bai. Segituan ikusiko dugu ba. Elordi eta Arrezusta alde batetik, Artola eta Imaz bestetik. Dinamika oso desberdinetan dihardute batzuek eta besteek Elordik eta Arrezustak txapelketari hasiera ederra eman eta gero ezin dute orduko sentsaziorik berreskuratu aldian behin bai Mungian bai. Irabazi zieten Etxeberriari eta Zabaletari aldian behin bai, baina joera ez da oso aldekoa. Ez, a ber, normalean pentsa ezagun batetik Arrezustak esku batekin jokatzen duela. Txapelketa luze hauetan uste dut hasieran duen, freskotasuna galtzen doala, jardunaldiak aurrera joan ala. Eta bestetik esango nuke, segun eta ze pilotalekutan jokatu, haien maila asko aldatzen dela, ez? Arrezustak aukerak sortu behar dizkio Elordiri, Elordi errematean batez ere aritzeko programatutako pilotaria da, eta noski, pilotaleku azkarretan ez ustari gehiago kostatzen zaio, Elordik aukera gutxiago ditu, eta orduan dena aldatzen da. Artolak eta Imatzek gaur irabaziko balute, berriz ere pare-parean lirateke, Etxeberriarekin eta Zabaletarekin. Eta elkarren artekoa lehen itzulian gogora ezagun, Artolak eta Imatzek irabazi zutela 22 eta 21. Eta bigarren itzulikoa oraindik ere jokatu beharrean direla. Ikustekoa izango da hori. Pero Peña Albitxu, Altuna Martija eta Elordi Arrezusta bikoteak 5 punturekin. Salsa hundia dagor. Badoaz, lau pilotariak epaileen gana. Goikoetxea eta Garikoitz Agirre Zabala epaile. Garikoitzen jaurti gutxapa eta sakea Artolari epaile. Egun laurogeita amarri kontatzen ari dira urdin. Laurogeita amar euni hartuko lukete. Ea badoa zer da maigun partido. Ben Artola guztu dut eskuinarekin, sotamano, atzean jokoa kargatzen badu, zulu handia ireki dezake, eta gero errematean fin badabil, berak ere pixkatalda dezake, ez, partidaren historia. Batez ere ikusi dugulako, pilotaleku honetan atzean pilotak piso handia hartzen duela, atzetik aritzea eta pilotak entzea beste batzutan baino zailago da, eta Artolak hori badu, sotamano, eta eskuinez sartzen denean, bere buruari aukerak sortzen dizkiola.
Asi da norgehiagoka. Elordi boleaz bizi. Aitor, ez du barkatu. Artola gerdi erdian utzi dio pilota eta bera barruan salduta geratu da eta Aitorrek ez du barkatu. Bat eta huts. Elordi saiatuko da urrundik eta presioa sartzen jokoan hasten, erasoan jokatzen. Oso arrematea, gaitxan erditik, egia azulua zabalean zegoela, baina pixkat distantzia hartuz, gehiagi ez arriskatzeko errematea ona. Eta Artola serre, oso aserre. Arro eta luze, erdi erdira. Jaso inatze. Eskuinez, ezin beinaten. Zituan ezkerra bentzat lan zailak bana eta denak pilota bat berarekin ari dira Elordik. Batzak ez du arrotu. Ota manoz Elordi. Eroritakoa Eztu gozatu bainate Deku txarrera jantzaio Anderri Bi eta bat Suerte zegindako tantoa Zienazu Du tanto besterik ez dituzte jokatu Baina Elordiren hasiera gustatu zait Jokoan parte hartzen ari da Abiadura ematen dio pilotari Jokoan hasten saiatzen ari da Eta nahiko fresko somatzen dut Pilota kada gutxi dituzte behinik, hasiera oso azkarra izaten nahi da, 26 besterik ez. Atzo izan ziren, arrangoitzen. Trinketeko, goitxatetetako finalak, finalerdiak. Eta, bietako bat, zuten amaitzerik izan. Jon Sanpol eta Iñar Ugarteren artekoa 28 eta 13 Sanpol aurretik zela. Eten behar izan zuten Ugartek belaunean min hartuta dirudienez. Esgintze batu belaunean ez dadina ezer txarra hori izan. Eta ondoren Lambert nagusitu ez ditzaion Darmendrai 40 eta 28. Iru eta bat Eraman imatzek Osongi bila Eta ez dioten borari Ikain joan da bila Pero Hemen denek dakite pilotaleku nolakoa den Pilotari hauek laure dakite Aspekoek oraindik hobeto ezagutzen dute Entrenamentuetako Gune nagusietako bat dute eta Eta taktika bueno, Oso argi ekarria izango dute Eta Aitor Elordik Nik uste bereziki argi izango duela Gaur Sartu egin behar diat Erritmoa neuk markatu behar diat Eta aukerari txikienean bukatzen zaiat Erasoan jokatzen saiatu behar du Horretarako jokoan hasi behar du Erritmo normalean bestela uste dut Imaz eta Artola inposatuko direla bestela Eta bai Oso erasokor jokatzen ari da Eta ongi ere bai Usten da fresko dagoela Sartzen bakoitzean mine egiteko sartzen ari da Artola jaso Sokora Aitorrek Ez duat Batere asmatu inakik Rezusta Zortzitik ima Zongi
atzelariak elkar mendean hartu nahirik, Artola sartuko da jokoan, atzera. Sokora. Atzera berriz ere, Beñat. Barrotu. Erori egin zaio Anderri ere. Ezker zehar luzea, alegiarrak. Bi eta lau. Bara urdinek bilatu behar dutena pixat, ez? Uztut atzean jokoa kargatzea komen izaiela. Den atzera gaikarri rezusta. Gero Lordi egia da txiporrekin dagoela, erasokor jokatzeko txiparekin. Baina egia da bien arteko zuloa handia bada urrundik eta aritu beharko duela. Eta gainera pixat disaktibatzen badute zaila da gero sartzen denean. Bueno, pilotakada batean bakarrik asmatzea, ez? Orduan uste dut hori urdinek pixkat partia oztu behar dutela. Atzean jokoa kargatu, pilota zalarentzako ez da horren poli izango partidua hori gertatzen bada, baina estrategia hori izan behar du. Eraman Bergararrak. Atzera Elordiek. Zusta. Artola luze. Gertu da, hor mabiko Elordik, errazen du eta moztu. Ongi maila bitarra. Olea bizia. Ona zenba. Era bat engainatu du. Ai. Azken unera arte utzi dio eta era bat engainatu du. Baina txapapera joan zaio. Hiru eta lau. Arraroa, zeren eta mugimenduak ongi egin ditu Elordik. Oso ongi sartu da. Ia da hori azkeneko unera arte ezkutatzen saiatu dela. Kolpea eskutatzen, baina oso ongi egindako gantxoa zen. Erona pasatzen duen ezkerak atzetik aurrera, horrek ematen dio gero indarra, iotari. Artola. Erdiko sakean aita. Jaso rezustak. Atzera. Gainen. Erdi Artola. Kampora. Oso aurrean. Baina be xamarrean kantxa erdian ere bazen. Eta ez du behar besteko doitasunik izan erremate horrek. Bost eta hiru aurretik segitzen dute gorriek. Artolak eginik ez du. Galdutako bat. Hauxe, Elordik ere galdutako bat, baina bi baditu eginik. Sartzeko aukera ona zuen, eh? Eta horrelakoetan saiatu behar da sartzen. Zen, eta uste dut, batez ere Rezustaren aurka zailago da beste atzelari batzuen aurka baino. Zen, eta Rezustak hor ezkerrez jotzen du efektua aldena zikoa da, gero aurrean erortzen diren pilotak Rezustarenak beti dira gaizki jotakoak. Duan zaila da, aukera oso oso bat izatea. Ikusi dugu errepikapenean nola pilotak pixka zabalera egin dion, eta horregatik joan zaio kanpora. Boleaz eman dio, Jaso nolabait. Anderrek, boleaz, eraman hori ere. Rezusta, ezkerrez jartzeko denbora izan du, atzera. Jan egin du boteak. Erki egina.
Indartsu Bartola. Eskatu eta atzeratu Beñatek. Ongi Bartola. Sokora. Imatzek eskuinka da bizi-bizia. Ongi baina. Baina hobeto arrotzen ari da. Aurreratu eta Sotamano bizia. Eta tanto. Ongi Elordi. Bai, ongi bi aurrelariak, eh? Tolari puntutxo bat falta zaio errematean. Zehaztazunean, uste dut ongi jokatzen ari dela taktiko kita, ongi prestatzen ari dela tantoa, Sotamano sartzen denean, erasora pasatzen da ia beti, atzean pilotak, ba, bueno, pixua karrelako, eta rezustari eta imazi ere kostatzen ari zailako bioi hor, zazpitik, zortziktik pilotak entzea. Baina gero, Elordi bai ikusten duela oso fin, eh? Sartzen den bakoitzean, baina ongi egiten. Sakeak sei, erreferak iru. Erdi erdian utzi du. Atzer Artolak. Era ona du. Eraman Elordi. Aiai asoru. Oso oso zaila. Eta Ernek. Eta ia bukatzeko zorian izan da hor da Ander, atzera. Airez. Ongi baina. Bain baina. Erki Ander. Sotamano Artolak. Hemen, hemen. Egiten du min. Horrezti aukerarik eman. Eta Aitorrek ere ez zuen oso aukerakoa, baina etzekien, ikus dut ezekiela, rezusta berarekin batera zetorren aurrera sartzea erabaki du, eta azkeneko unean ezkerpaetan gaiztotu zaio. Ezker horman sartu izan ezpalitzaio, bai. Erasoan baliatzeko modukoa zuen. Oso erorin eta zetorrelako uste dut ezekiela, rezusta berarekin batera aurreratzen ari zen edo ez. Azkenean, zelari utzi horrez, sartzea nahiago. Ez usta ongi joan azen. Ez egit. Deus, esan ote dion. Ez antxezekoen. Iñaki Artola. Bai, hor kontrakantxan edalontzi bat erori da, eta lehortzen ari dira. Aurrekariak badira. Bai. Ordizian, zizan zen lasoren. Ordizian. Batxuko egoera batean irriste egin eta nire hartu zuen laso. Eta gerozti. Eta kontu ondia hoz egintzen. Dutela. Eta Artola badoa sakea ateratzen. Amar kanpo jokaturik eunda hogeita amasei pilotak ordu laurden pasatxo.
oso bortxatuta sartu da hemen ongi hartola, sake ona izan da. Batzutan gainera erdira ateratzen ari da indarrean oraingoan. Gurutzatua eta motzean. Partida berdintzeko aukera Baikoko bikotearentzat. Gurutzatu hori ere. Eraman, rezustak. Jokora, Jaso Aitorre. Ezker jota horra oso ongi hartua. Eroritakoa. Ikain imaz. Zongi jokatzen ari da imaz, eh? Zuloa bada. Golea sartzenik ez hartolak. Golea zakatekoa eman dio. Eta Beñate galdutako pilota. Seina berdin harrapatu dituzte. Bana joan dira. Gero lau eta bat. Eta sei eta iru aurretik. 190 Gorriak. 190 Milano. Pare parean dira. Eta dirua. Entzun. 190 Partida hasi aurretik bezala. Esango nuke Lordi eta Imaz biak oso asentatuta eta gustora ikusten ditu dela. Ongi jokatzen. Ongi gozatzen. Artola langile ikusten dut, baina ustut errematean puntutxo bat falta zaiola oraindik. Ze egindakoetan bat bakarra du, baina hori izan dituen aukera eta batez ere hor markatzeko garaia ustut arazotxo batzuk dituela. Aldiz txotaman ez eta jokatzen duen bakoitzean hor mina hundia egiten du eta rezulta ikusten dut deserosoen. Eskotan erasoa ezin pasat. Eraman. Zokora hartola. Maria Urarekin. Ongi bukatua. Aurretik dira lehenbiziko aldiz. Jurdinek gaur urtzen badute hartola kantoa bukatzea oso favorito dira partida urtzeko. Zenta oso gorrek dira taktikoki eta ongi jokatzen dakitenak. Partida lantzen ere horretan gorriak baino hobeak direla eta hartolak aurrean asmatzen badu da 8-9 kanto egiten baditu uste partida nahiko modu erosoan atera dezaketen aurrera. Jokora hartolak. Iñakik. Eta keinuarekin era bat engainatu duel ordi gantxoaren mehatxuak zabalerantz abiatzera eraman du maila bitarra. Gero hartolak pasatzen utzi dio eta ies egiteko betarik ez du izan txapeldunak. Ongi Iñaki batez ere moztutakoa izan da berezikiona hause, eira, defentsatik erasora pasada hori da hartolak duena. Oso distantzia txikian, ia atzetik aurrera egin gabe, indara handia sortu dezakeelako, ez? Gero hemen, Beñati begira ere geratu daune batez. Bai, bai, bai. Eta hartolak hori du, ez? Zatez ere, hanka oso indartsuak, oso esplosiboak dituela. Eta horregatik gai da, bai Sotamanoz, baita Botera, ere, ba, nahiz eta atzetik aurrera ez egin, hankageldian, indara handia sortzeko. Artola.
jaso horrez usta. Baina, ona! Zorin segitzen du bergararra. Bai. Ongi hartu laurrera pauso ondia eman du. Hori dugu da pixkat esaten genuena, ez? Langile ikusten genuen, baina rematen izan dituen aukeratan ez duela asmatu. Azkeneko hiru tantotan bai asmatu duela. Antxo, bikaina. Eta rezusta bai, rezusta oso deseroso ikusten dugu. Pilota leku azkarretan hori gertatzen zaio, ez? Batetik ezkerra delako. Hau da, aldaka ongi sartzeko denbora geixo berda. Eta horrelako pilota lekuek ez dute uzten. Gutaleko azkarretan beti darrazago eskuinarekin jokatzea, ze aldakak aldakariratzean, ba bueno, postura naturala beti da, pilota eskuina jotzen duzunean ezkerrera doala, ezkerra jotzen duzunean zabalera doala. Orduan pilotaleko azkarretan bezazak asko zuzitzen du. Ongi eskatua eta jasoa, Imaz! Eroritakoa, osongi, sotamanoz, bolea zelordi! Atzeran derre, edera pilotak da. Artola, ezin sartu. Peñat. Ezatu gabea. Zabalera, atzuzan. Ander. Lauter ditik, Jaitsi. Bikaina, zase partia. Ongi bila. Iñaki, engañatxa papera alde egin dio. Ongi sartua zen. Engañatu du gainera. Zazpigarren tantoa. Gorrientzat. Eta orain saskira jotze erabaki du Maia Bitarra. Gau pilota saskian, boskarrena ere bindu dute. Ikusi du, gorputzarekin zabalera egin du eta gero besoarekin saiatu da txokoan uzten, baina darrematen ez badiozu, ba, kaldizaiak izaten dira. Da oso ongi utzi behar da, zehaztasun ondikin utzi behar da. Horretarako, bakarrik besoarekin, eskumuturarekin, eskuarekin egiten zaiolako jokaldia. Bukarien gainatzeko zabalera bezala egiten duzu gorputza biratu eta indarra. Erortzuk anuzteko, zehaztasun ondia behar da. Ima! Eusi! Etorri zaio. Artola. Jamanoa. Ez usta. Eskatu eta atzeratu. Pilotakada bizizia eraman beinate. Imaz. Hau ere urrutira. Eutsi errezusta eta kendu. Kantxoa Iñaki. Bolea. Horda beina. Atzera. Zabal-zabaletik, bederatzitik, bildu hoi hartzuarra. Horra. Horrezusta. Amarretik, eraman Anderrek. Hau horrein dugere atzerago. Pumpairez jaso. Ona tanto, eh? Horrezusta arteako tanto erik onena jokatzen. Gantxoa. Ongi Artola. Tantoko horra izaten ari da imatzentzat. Ongi Artola horra dutzen. Eta urruti zamar geratua da. Eutsi. Eta azkenean gozatu gabekoarekin egindago tantoa.
lehenbiziko aldiz esango nuket piloteoan nagusitu egin dira gorriak, bi zenbakidun pilota hau bestelakoa da, eta peinat nik uste hobeto moldatzen dela honekin. Bai, bai, botearroagoa da. Da. Eta orinagoa, lasaitxagoa, gehiago altzatzen da lurrean. Goitik jokatzeko eta erraztasun handiagoak ematen dizkiona eta 8 eta 9. Zuztak normalean botearroa behar du, denbora behar du, kokatu eta mugimenduak ongi egin ahal izateko. Atrako denbora. Beirau, partia osoan zehar, horrela dago partia ikurtin, uste da Morebietan edo ezakitik darren izan zen hau ere. Horrela zegoela, tola eta imazen zalea da. Eta ez du maskarak entzen ez zertarako, eh? Hoi hartzundik. Garrasikat, partia osoan zehar. Beti. Imazi segika. Eta isildu ere egiten, ez? Ez, ez. Eta dereko aldi gari, ikusi aldi zero horrela ikusi aldi zero horrela mozorratuta ematen du partia osoa. Artola! Eta inginean, zabalera, elordik, atzera arrezeusta. Luce, ezkerra idea. Ongi. Zerak batze. Jaso, bergara. Omabiko egite zehatu da. Zerak bezala irten. Keinu, erra. Esku ibili beharrekoa du hau. Eta edama animatzen. Zeinen ongi. Ez usta. Oste terditik aire zartola. Jokatzen ari da gauak horrein, eh? Barruan. Bolea, ezker horban sartu gabea. Anderrinatz. Ezente nekatua. Eta elordiri erori egin zaio. 10 eta 8. Tanto hona jokatu dute. Biota honek irrezustazko zerosoago dabil. Eta jokoa bestelakoa da. Horain urdinek biota aldatuko dute. Betik eta gehiago dutzen dena. Bost zenbaki duena. Iñaki Artola. Eta paltsa marrenen du hartolari, baina ongi atzeratu. Elordi. Dartsu. Arazo utxain duen. Ikusi du, baina turruti zegoela. Ikusi du Elordi bera baino zabalerago zegoela eta hori xe baliatu nahi izan du apuñetik goitik berako bolea jotzeko baliatu nahi izan du baina erori egitzen. 9 eta 10. Hor tarte batean hiru tanto jarraian egin ditu Artola baina gero ez da asmatzen ari errematean. Ez du berak sartu dituela aurkariak agian partiduan. Hor
6 eta 8ko partziala eta gero berak eman die aukera txokoan uzten saiatu den horrekin bueno, pilota aldatu eta egiteko jarrean gorriak egiteko baina ere, txerago bilda zuen zango nuke defentsan eta oso ongi jokatzen direla urdinak imaz sekulako jokoarekin ikusten dut asko gozatzen kartolak oso ongi prestatzen dut tantoa baina azkeneko puntutxua falta zaio, errematean Partida berdintzeko aukera gorriek. Ireki. Eskudelka lagun maio du, dinate. Ezkerrez. Zortzira. Atzera Iñaki. Erki. Elordi. Ona. Azkarra eta oso ongi burritua. A dos ya un Andreu Gado. Oso ongi erordi. Oso ongi torri zaio, baina sartzen dut bakoitza, baina ongi egiten ari da. Partida dezente gordoa, iruleun eta ama ospilotak da badara matzate. Ander imatz kustuentxean ikusi dut, zenbait tantotan partida etetea erabaki dute, iragarkietarako baliatuko dugu. Amar nadoaz Iria Zabalgo Igarondo pilotalekuko partida nagusian Lehen mailako txapelketako amabigarren jardunaldiko norgehiagoka da Zazpi puntu dituzte Artolak eta Imatzek Bost Elordik eta Rezustak Aitorrentzat. Zenbaki duen pilota dau, bai, lehen bia zen botearroagoko ura. Eta ez da genik, taktikoki. Ez, ez dut okartu direla. Asmatu dute duten horrekin. Amaika eta amar. Partia bai asko gortzen ari da. 219 pilotak da asko dira.
Artola. Gola du, non bai, Artolak. Zumeturreko takoa ebat olez beteta du. Erremate ederra egin du txokora, jaso Elordik, atzera imatzek. Iñaki. Ongi. Boh, zer pilotak. Ongi. Ikuskarria. Jaso Beñate. Ongi jateko bazuen. Ezker zeharra, ongi Elordi. Kendu imatzek, ezker hor maioz. Eusko. Elordi gorain zabaleratu, bildu Artolak. Zaintasun ondiko jokaldia zen, eh? Oso, oso dotorea. Lekua bazegoen, bai, baina... Zera, getorria zen, gainera? Txaparen gain gainean izan da. Untxo behartzen pilota horrek, txapa. Dardarka jartzeko. Artola izan, bai, gertatu zaio, eh? Ezker eskun muturretakoa, erabat, odolez betea du. Zerrote du, ba, Iñakik. Hau ikusita, ez du ematen. Zer narria izango denik. Amabi eta amar. Iragarkietara joko dugu, bere lagaitu zue Idia Zabaldik partidaren bigarren zatiarekin. Amabi eta amar. Idia Zabalen Artola eta Imaz aurretik eta Labriten berriz Amabi eta zazpi aurretik dira Ezkurdia eta Tolosa, Peñaren eta Albisoren kontra. Eta oraindik 22ko bide luzea geratzen zaie, baina Ezkurdiak eta Tolosak irabaziko balute, laugarren puntua lukete eta seigarren postua bakar batera izango lukete. Eta gainera, bikote bat baino gehiago izateko arriskua, puntu bakar batera. Txapelketa nagusiko pilotaririk oberena hautatu nahi dugu aurten ere zuen laguntzaz. EITB.eus zehar marra pilotan sartu eta iritzia ematen baldin badiguzue, kamiseta baten zozketan sartuko zaituzte. Artolaren sakea. Indarrean eta ezkerrarentzat sake zaienak hoiek dira. Zin zaio aldaka ongi sartu. Gainera pilota berria dagoenean irriste egiten du, ziztu bizian dator pisu hondekin eta ezkerrarentzat hoiek dira zaienak. Sake hori eskuin batzentzat opari bat. Zeren eskuinarekin hor aldaka naturalki sartuta ezker normal lagundu zer nazken zuzu. Baina ezkerrarentzat, kanpora. Amarna joan dira. Amabi eta amar aurretik ziren urdinak. Lehen biziko eten aldi luzean eta ondoren jokatutako bitantoak ere beraientzat izan dira. Eta partida usteko arriskua. Bitanto jarraian egitea lortu dute oso azkar, atxene alditik bueltan, garrantzitsua, urdinek daukaten aldetxoa. Berri batzen gurasoak ikusi dituzu behar.
oinetara etorri zaio, jaso Zabalera eraman hori ere maila bitarrak, defensan diarduera bat bolea eraman Beñate Imaz asko arrotu, baina ingarrean nagusitzen urdinak eraman prezustak txokoan zein egin pausatu edarra tontoa oso oso ni jokatutakoa hori da pilota mugitzea hori da erasoan saiatzea baina erotu gabe ezker eskubi aurkaria behartu baina arrisku handia ikartu gabe daban nagusi urdinak saiatu dira defentsan gorriak baina tolak pilota zino beto mugitu ezkeran goxo goxo bukatu horrela egiteak asko balio horrelako denbora kentzen dio zorkeneari ondi jartzeko ustekabe marrapatzen dituzu askotan horbeti indar horrela oso gertola gaur iruritan izan dira ados pilotaren binakako txapelketetako partidak promozio mailan Ibarrolak eta Bertitzek 22, Galeano eta Perezek 3 eta lehen mailan Barrokalek eta Agirrek 22, Zabaletak eta Zabalak 16. Eutxu, rezusta. Txokoan, hor Bander eta berak bukatu zeinen ongi, eta hor askotan egiten du eta askotan ondo bai, bai oso ongi bai, defendatzen du kantxa esango nuke oso, oso ongi mugitzen da titiboa da, baki oso ongi nola joango den jokaldia eta zeinen ongi ditxiden Ba, amarnako berdinketaren ondoren, erabat hausten ari da partida. Artola. Elordi boleaz. Ikain, rezusta. Zulo ondia dagor, bigorrien artean. Jaso. Olak lagundu dio imatzi Elordi Bolea indarsua Jaso bikain Beste bolea bat Hori ere eraman alegiarrak Eskuinez, baina Ongi bildua Eurun pilotaka diko horraia da Eroritakoa Zeinen ongi Eutsi dion eta astindu duen Jaso, rezustak Artolaren ezkerziarra Ez behar bezain zeharkakoa ere Hor da, Imaz. Ongi atzeratu, oso bizi berri zen. Era baina. Artola. Antoko horra baina zentza. Eta inakik. Errematerakoa. Aukera asko izaten ari da.
azkenengo hau, txapara joan zaio, 11 eta 16, eta azkenengo tantonetan ere lan dezente egin behar izan dute, 422 pilotaka da daramatzate une honetan. 47 minutu partidak. Eta beste pilota baten bila doaz, Mikel. Ba, Iruzedo Artolak momentu batean aurrera egiteko aukera batzuk izan dituela, ez duela egin, gero atzeraka egin du hor pausotxoa pixka pilota zaildu zaiolako, baina ikusi duen ez aurrekoetan ez dela sartu ustut berak ikusi duela beharra, bueno, egin jabukatu gara. Horda pixat prezipitatu dela iruditu zait, tanto oso ongi landua zuten, oso ongi prestatu ba. Labriten aurrera doa partida. 16 eta 8 aurretik Ezkurdia eta Tolosa, Peñaren eta Albitzuren kontra. Bai, penoi lortzen badute. Garri jarriko da baiko leia. Asko estutuko dira gauzak 6. posturako. Arro-arro. Jaso. Ongi bila. Ara! Aukera ikaragarria izan du Aitorrek, horrelakoetan gutxita markatzen du. Oso gutxita bere. Zorraro izan da hau. Azte aukere izan duen. Eta azte dutxe egin duen. Gainera lehenengo karroan edo bigarrenean egon zen. Goi-goitik zetorren. Bueno, ba, bigarren etenaldira ere iritsi dira Labriten. 18 eta 9 aurretik Ezkurdia eta Tolosa. Eta ze hutsa egin duen Aitorrek, bai, huts handia benetan. Artola. Aitorrek bolea oso horda baina atzeratu eta buruzta zeinen ongi ikusi duen eta ibili ere erraz egiten dau eta imatz ere bai jokoak aurrera eramana zuen eta ez du asko atzeratu behar izan buruz gain pasatzeko hor sartzekoa zen. Zea, begira, bat eterdian, egin gozuen bigarren botea, oso aurrera joan behar izan du. Non sartu den Iñaki, noraino joan den meinat eta zeinen edarki atzeratu duen. Urpinak, Peña eta Albitzu oso galtzaile omen dabiltza. Eta Tolosak bi errebote jarraian sartu omen ditu. Ikain rezista. Atzera Artolak. Gainean da. Zen ari da. Olea Elordik. Zorra Elordik. Opa manoa. Oso. Erri moldeta. Bortitzak egiten ditu. Zorra manoa. Bai. Zenbat aukera izaten ari den kontuan izan da. Ezin da esan etorriz eta inspirazioz eta oso erraz diarduenik, baina bizitasun handia ematen dio pilotari eta jokoari sartzen den bakoitzean. 18 eta 12 aurretik dira Artola eta Imatz, lanak bukatzeko ordea, iragarkietaragoaz. Emezortzi eta 12 baikoko bikote aurretik Iria Zabalen,
astekoa nagusitzen ari da Labriten, baina orain erreakzio txo bat izaten ari dira. Aika eta emezortzi. Bitantoak. Hene eta lutsuk egina, ez beste bat egin dute. Ezkerdiak eta Tolosak. Emeretzi eta maika unean eta. Artola gaterako usakea. Batzu izan ziren Laudio joar eta pilota lekuan. Bertako afizionatu baiako finalak, herriaren torneoan onak. Gazten baian Sanchez eta Elortzeko 22, Palaziosek eta Plazak 7, eta senior eta elite mailan Bizarreta laugarrenak eta Binat Garmendiak 22, Pradok eta Merino bigarrenak 13, bihar arratsaldeko 3etatik aurrera emango ditugu final horiek ETB laun. Ikusi nahi bazen dituzte. Emeretzi eta mabi. Artola. Erdiko sakea. Aze erantzuna eman dio meniak. Eroritakoa gainean erkiago. Pero fisiko gizte sasoia transmititze duten urdinak, eh? Zenbat bultzatzen duten. Baro horretan ere bai. Hori nabaritzen da, eh? Aukariak ere nabaritzen du. Partia gortzen denean eta urdinak kapaz dira partida luze batean, gogor batean intensitate berera jokatzeko partia osoan zehar. Eta horrek askotan, ba, bueno, kanpotik agian ez da ikusten, baina aurkariak asko desgastatzen ditu. Otora! Zoragarria! Artista! Bikaina benetan, zema ditu eginak, 8 honetan. Hau, benetan edarra izan da, eh? Oso, oso, utzita. Oso, oso edarra. Dar. Nola behiratzen dion azkeneko mehazen nola zartzen den aurreruz. Zer hor hilda usten diren, txokan usten diren jokaldi horietan, eskotan hankageldian egiten bada bakarrik besoarekin, arrisko handia du ezkerranka aurrera pasatzen ez baduzu, aurrera egiten ez baduzu. Horrelakoetan indarra motu pixkatean barza jo beti txaparen dian, ez dut. Hormabikoa Iztirarik handieneko zantoa, gorantxe egiten ari da Alegiarra. Eta, bueno, zanto bakararen faltan dira. 8. Puntua biltzeko, horrek esan nahi du, berriz ere pare-parean izango direla, bigarren postuan, Etxeberriarekin eta Zabaletarekin, elkarren artekoa, 22 eta 21 irabazi zuten Artolak eta Imatzek, azken jardunaldian jokatu behar dute. Eta, bueno, 22 eta 21 arekin esan nahi du. Berdin dute helduko balira, irabazten duena aurrerako. Baina, ikusi egin behar, 13. Jardunaldian zer egiten duten ere. Baina hemen borroka gune asko daude. Oso estu. Sokora. Iritsi eta ezker zeharra kanpora joan zaio. Peñati, 22 eta 12. Bere ala harrapatuko ditugu bi irabazia.
Hogeita bi eta ama bira bazi dute Artolak eta Imatzek zortzigarren puntua eskuratu dute. Zorionak Iñaki. Eskerrik asko. Beno, azkenean dizdira errako tantuek ere egin dituzu, behar bada ez da inspiraziorik etorri gaundieneko eguna izan tantoa bukatzeko garaian zuretzat, baina biok sasoia transmititzen duzu. Bai, egia esan, hoi da ez dakit aurrek aldean eta egindako tanto asko ez igual. Nik uste frontoian eta aurkarin ezaugarrin gatiken ere bai. Hasiera mintzat frontoixek asko botatzeu pelota. Eta atzea iso kolokatu beharra dago. Eta askotan ba oso urrutetik hanka heldin. Eta gure pixka taktikare hoi zan, ez da? Ba, tanto itxia jutea baino gehiago, ba, bueno, desgastatzea jutea. Pelotak ba, berriz duen bitarten ba, motzen baino luzetaka mine itxea, eta gero nik uste da pelota pixka gastatu denen, geokeia lauoke partidu oso gorra zikoan, da nekatu geanen, eta ba, elkarri pelota aurra guzti geniola, aukera hobesiok bukatzekore, eta, bueno, ezkenen ba, oso guzti indako partidukin, uste da Anderrek bati bakisto partidu indula gaur, en, ba, ez dakit bate galdu duen, oso gutxi behintzat, eta dominature bai, en, tanto askotan, eta, bueno, goza bat izan da gorbeak inzatze. Amarna joan zarete alere? Bai, namarna, eta partide batipa fisikoki oso gogorra ez da, nolakotan pentsatzetena eta pentsatu beharko dana gaina, bueno, neoni negatu duta baldin, baina neopestek ez dituk asko zeo bete dongo, eta segin beharko dugu sufritzen, eta, bueno, zerbait baldin baina sufritza legea, Ander eta biok, beharko segi gaina partidun zertuta, bestela aurrenengo bronka launek, osak, bai, egin esan. Ba, Ander oso kompetitiboa da, nire bai, esango nuke, eta bueno, ba, euskor, bi euskorrek, ba, pelotako ba, nik uste bikote gorra ite duela. Bueno, ba, zortzigarren puntua, pare-pare antzarete berriz ere, Etxeberriarekin eta Zabaletarekin, ikusi egin behar, haiek zer egiten duten amairugarren jardunaldian, zuek zer egiten duzuen, baina bigarren postu hori, seguru asko azken jardunaldiko elkarren arteko horretan erabakiko da. Bai, oso kerrezpan hau, ja, iru eta laugarren postu eta mintzat, aurrenengo lautan mintzat, ja, seguru gaude, akaso nahaztuta dongo naize, baina... Ala izango da, bai. Ala uste dut, eta gero esan dezuna, bigarren postu hortako berriz, esan leike, nola baita esateko, ba, ez duela ezertako balio, urrungo partiduk, den azkenengo partidun erabakiko dala, eta, bueno, urrungo partidu, alare partidu, behar badakeu, altunan da kontra, Karnabaletako ba, lan batez Iruñan, eta gero ba, urrungo lan baten berriz, bueno, berriz Iruñan Zabaletan da kontra finalerdita sartzeko txartela jokun, ba, bueno, partidu bikain badakeu, ehar bat, asko motibatzen hauna egi esan, eta ea ondur iztega. Eskerrik asko inek. Bale, zorrati. Beno, estatistikek zer dioten ikusi behar dugu? Elordik bost egin eta sei galdu, Artolak bederatzi egin eta lau galdu. Sakez eginak bi izan ditu Artolak. Airez hiru Elordik. Lau Artolak. Dejadaz egindako bat ere bainakik. Moztu tapana. Eta biparetaz egindako bat ere bai hor Ondarraldera. Rezustak bi egin eta bost galdu. Eta Imatzek ez dakit bat ere galdu ote duen, ba bakarra galdu du. Eta eginak bi. Laureun eta laurogeita bi pilotaka da, gehien Artolak, alde handiarekin, irurogei pilotaka da gehiago jo ditu, Imatzek baino. Iraupena, berrogeita amazazpi minutu, eta laurden, eta emaitza, hogeita bi eta amabi, eta hemen txedaukagu, zintzo demonio, oihartzuarra. Ander, zorionak. Eskerrik asko. Garaipena, eta partidu handia jokatuta. Bai, oso pozik ez, egia esan... Partio oso importante zen gutzako, ja lehenengo lautan egoteko sari egutzako oso poli jazten Iñakitan ezako, eta bueno, joain nik uste partio oso nahi dugula, asiran kostentzea egu pixkat, jo, bueno, Iñakik asko lagundu nagoarre ba, irutu nagoarre partio handi jendula, eta bueno, nire guztan abil, eskutik pelota ondatetzen hau, eta bueno, irutzen hau pareja ezela oso ondo puntuen atzen egala, eta bueno, joain azkeneko partio horta, ba, bueno, gutzako partio sari bada, txableketa asiran, ba, bueno, ba, genekin oso zaila izango zela, ba, bueno, postuen gati borrukatzea, eta bueno, sari edak aguta, aber, aprotxatze, bueno. Bueno, Pilotaleku exigentea da hau, pilota bakarra galdu duzu, ongi mugitu duzu, eta gero aurrean aukera iduzunean, bukatzen ari zara, gaur ere dotore asko egin duzu. Bueno, egia esan bai ez, frontoia, frontisetik salida exenteak, eta bueno, asirarko zaintzai pixkat, jo, bueno, bintzat galdu ez duguin, partioa gortu indugu, eta bueno, egia esan
ba, bueno, azkeneko partiagoetan aurrega juten azenean, ba, bueno, jokariak atein azki, eta, bueno, askotan egiten, eta, bueno, holakotan proetxate barra da. Bueno, lenda, txapelketan lenda biziko jardunaldietan itxura txarra eman gabe ere batzuetan puntu egies egin zizueten, orain berriz, sekulako joko eta bolada, emaitza boladan zarete. Bai, esaten genuen inakita biek, ez, txapelketa ziren, ba, ba, bueno, gaizki ez dinela, baina, bueno, puntu bat faltatitza jogula igual partioen lehian egoteko, eta, bueno, irutzen hau. Ba, bueno, bainakita baini onduga momentuko honetako batean gaudela, ze, bueno, txapelketa batean sei, partio seian irazteko, ba, bueno, oso maila honean egon berra da. Eta, bueno, baintza guztua gaude, mini gau gukaze gut jogu partiduak, astiare lasaiagoa da beti partio irazita, eta, bueno, baina azkeneko partio prestatzea, ma oste gundazkago, urrengo astekoan partioan, aher, mini gau gukaze dugun, eta, bueno, hortako buru har. Eskerrik askoan. Bale, zuri. Beno, ba, sailkapenari begiratuko diogu, eta, bueno, argi daukate, Iñakik eta Anderrek, datorren asteburukoak ez duela ezertarako balio. Bueno, ba, sailkapenean 9 punturekin eta sailkatuta daude Jaka eta Mari Ezkurrena. Etxeberriak eta Zabaletak eta Artolak eta Imatzek 8 puntu dituzte. Altunak eta Martijak bihar irabaziko balute 6. eskuratuko lukete. Peñak eta Albitsuk bukatu dute nonbait eta galdu egin dute. Beraz, 12 partidaren ondoren 5 punturekin dira hauek, Elordi eta Rezusta bezala, 4. bildua dute Ezkurdiak eta Tolosak, eta 6. posturako burrukagunia hori ere estutu egin dute, eta Laso eta Aranguren daude zuloan 3 puntutxorekin. Beno, datorren astean zer nahi gertatzen dela ere, batzuek irabazi eta beste galduko balute ere, puntu bakarraen aldearekin iritsiko lirateke eta azken horrek erabakiko luke, bai? Labriten izango bai, da. Bai, larun bat polita izango da, zalantzari gabe, bai? Hiledo biziko partida, hori da denoi gustatzen zaiguna, eta bai, haber partida polita jokatze duten, ez? Presio handia izango da, baina ustu presio gehiago izango dute Lapeio Etxeberriak eta Zabaletak. Txapelketa osoan zehar, ustu Zabaletak, txapelkituna izanagatik, momentu askotan oso tensionatuta jokatzen ari dela, atzo ere bai adibidez, eta hori izuzte dut Artola eta Imazentzat daudena opari bat dela, batez ere Iñaki Artolarentzat. Pasatakoak pasata, zut txapelketaren hasiera baizela berarentzako pixkat demostratu beharra, hau danera aukera, gauzak ongi egin behar ditut, baina ikusi duenean, ja, ba, bueno, behintzat sakapenean helburua beteta dut zutela, ustut lasaitu egin dela, eta asko solteago jokatzen ari da, eta bikote bezala, boah, oso bikote lehiakorra da, batzutan nahian kanpotik ez dirudi, zakit ikuskizunaren aldeetik eta agian ikaragarria dela, maia mentzuzenean, sekulakoa da, badez ere fisikokin hola duen, eta zenbat bultzatzen duten biek bikote bezala, eta emaitzak ez dira kasualitatea. Beno, ba, ikusteko izango da, baina aurretik ere badaukagu, ikusteko partidarik biharko itzordua, gorra hazin nahi dizuet, bihar bibikoteetan faltako da norbait. Jakak ez du Mari Ezkurrenarekin jokatuko, ezkirotzekin baitzik, eta Altuna ere ez da jokatzeko moduan, haren lekuan, Zabalak jokatuko du Martijarekin, puntu garrantzitsua jokoan Altunarentzat eta Martijarentzat, Altuna Martija bikote titularrarentzat, eta partida benetan polita da, Donostiako hori eta gu Arrasaldeko Bostetatik aurrera han izango gara. Eta orain 8 bitarte, atzo Amorebi eta Etxanon izan zen partidaren zati batekin utziko zaituztegu. Ba besterik ez pilotazaleok, eskerrik asko, eta ongi buka ezazuela larun bat. Bihar arte! Aio!